Haupa ekipo, egunon, zer moduzate? Bueno ekipo, asko galdetzen didazue. Raixer, nola bizi naiteke lasaiago, nola bizi naiteke zoriontsuago, nola materializatu ditzazket nere bizitzarako nahiko nituzken helburu horiek, nola hasi naiteke bizi nahiko nuken bizitza hori bizitzen. Eta gaur egun, ekipo, zuk nahi duzun bizitza hori bizitzea, erreza dela iruditzen zait, ez zaila behintzat. Eta horretarako nere ustez, gaur esango ezkizuan 3 pausu jarraitu behar dituzu. Lehenengo pausua, konturatu zaitez, zu zarela, zure bizitzako emaitzen erantzule bakarra. Hau da, zu zarela, zure bizitzako emaitzen erresponsable bakarra. Zu gaur goizean jekitzen zara beste egun guztietan bezala, eta gauza batzuei bai esaten ari zara, eta beste gauza batzuei ez, edo beste gauza batzuok biharko uzten ari zara. Eta zuk badakizu, zuk bizi nahi duzun bizitza hori bizi ahal izateko, justu gehien kostatzen zaizun hori, edo biharko utzi duzun hori egiten hasi behar duzula. Baina orduan, beldurragatik, gogo faltagatik edo euskalo zergatik, uzten ari zara eta horgatik etzarari bizitzen nahiko zenuken bizitza hori. Beraz, lehenengo pausua, onartu zu zarela erresponsable bakarra. Zen eta asko gezatzen dinezu, Aixer, ni bizika nahiko nuke irakasleak bezala, hik bizitzuk eharki bai. Baina ik bihar erabakitzen du, hortarako lanean hasi beharrean, pentsua almazenera joatea, pentsua kargatzera, edo goizeko 4 jekitzea, ogiak repartitzera, 20 euroren truke. Eta gero esaten du, nik nahiko nuke bizi, eta zuk gaur egun daukazun bizitza, eta nahiko zenukenaren arteko tarte horrek kentzen ari zaizu zoriontasuna. Eta gero esaten duzue, meuzke nik ez zauket besterik, junin beharra zauket. Zer ari zaizkik, pistola batekin behartzen lan hori egitera? Zer uste duk, irakasle titulua norbaiteko horrela, oparituko dikela, ik nahi duken bizitza norbaitek ekarriko dikela, oparituko dikela, ik joan behar duk bila. Baina ik ez baldin bago gustora ire lanarekin, zer egiten ari aiz hori aldatzeko? I ez baldin bago gustora ire gorputzarekin, zer egiten ari aiz gaur hori aldatzeko? I ez baldin bago gustora ire bikote harremanarekin, zer egiten ari aiz gaur hori aldatzeko? Zergatik ez zaizazten gaur bertan ire kurrikuluma hobetzen edo ire kurrikuluma lekuetara bidaltzen? Zergatik ez zaizazten gaur bertan kirol gehiago egiten eta jaten duken hori zaintzen? Zergatik ez zaizazten gaur bertan ire emozioak ire beldurrei aurre egiten? Pero, zaila da, siperoso. Adin honekin ja eskeroso. Badakizu zer duzuen? Eskusitis aguda da hori. Baina zuk eskusak bilatzen jarraitzen duzun bitartean, zure bizitza ez da aldatuko. Konturatu, bakoitzak nahiko lan baduela bere bizitzarekin. Eta zu esaten ari zaren bitartean, nahiko nuke hau izan, nahiko nuke hau lortu, baina ez dut. Zoriontasun falta horrekin zuari zara zure buruari frustrazioa sortzen, zoriontasun falta sortzen, eta bizitza aurrera da, bakoitza bere bidean. Baina zuk esaten duzunean, hau nahiko nuke eta ez dut, zu zer hori ari zara, zeure buruari sufrimendua eragiten. Eta gero, ekintzaren bitartez sufrimendurik kendu beharrean, egiten duzuna da, eskusa bilatu eta sufritzen jarraitu. Zure bizitzaren kalitatea, zu ari zara hautatzen, non jartzen duzu limitea, zer onartzeko prest zaude eta zer ez duzu onartzen, zer lanpostu onartzen duzu eta zein ez, zer bikote harreman onartzen duzu eta zein ez, zein gorputzetan bizitzea onartzen duzu eta zein ez. Zu ari zara onartzen egunero. Baina ni gauza bat esango dizut, egunak 24 ordu baldin baditu, eta 8 igarotzen baditugu lotan, eta beste 8 igarotzen badituzu gustoko ez duzun lan bat egiten. Demagun 100 urte bizitzen zarela. Dira, 33 urte pasa dituzu gustatzen ez zaizun gauza bat egiten. Eta beste 33 lo, así geratu zaizkizu 33 urte bakarrik bizitzeko 100-etik, eta zenbat gainera egin behar dituzun gaurko egungo izaten, hau egin behar dut, eta bestea, eta hau zaindu behar dut, eta ordaindu behar dut, eta hori da bizitzea benetan? Hori da hautatzen ari zaren bizitza? Ja, ikerretz esaten dek, baina nik ez zaukea titulorik, eta zeren zaizaude 4 urte bakarrik dira titulo bat ateratzea. Nahiago duzu jubilatu arte horrela bizitzen jarraitu, hori da hautatzen duzuna. Ados, ulertu dut. Ez zaude ikasteko prest. Ez zaude esfortzatzen den hori egiteko prest. Baina esfortzu hori egin beharrean, hautatzen duzuna da, gustoko ez duzun leku honetan sufritzen jarraitu. Eta orduan, zergatik ez duzu zure negoziotxo propioa irekitzen? Ez dut dirurik. Eta zer egiten ari zara aurrezteko? Zer egiten duzu asteburuetan? Asteburuetan deskonektatu beharra zaukeat. Gainera, pasa eginak asteburuetan eta gimnasiora joan behar zaukeat, baina ez zaukeat gogorik hasi badukak
motivazio pixka bat ematea, nola sortzen da motivazioa? Ados, ez zaude ikasten hasteko prest, ez zaude aurrezteko prest, ez zaude zure osasuna zaintzeko prest, eta gero langiletzat eta erresponsabletzat duzu zeure burua. Zeinen ederki eta zoriontsu bizi den bat horrela, Zenbateko barne betetasuna sentitzen duen batek horrelakoa izan da. Zu zerorri ari zara zeure buruari sufrimendu eragiten, amorru eragiten, nahi eta ezin eragiten, enbidia eragiten, zu zerorri ari zara zeure buruari eragiten hori, nahiko zenuken bizitza. Eta gero, zer egiteko prest ez zauden modua. Zu zerorri zara, zeure bizitzaren emaitzak, zeure barneko personaren islada bat besterik ez da. Zeure barneak esaten dizu zer egin beharko zenuken, baina gero, ez zara zeure burua ere gobernatzeko gai, ez zara motivazioa sortzeko gai, ez zara beldurrei aurre egiteko gai, ez zara zeure errabiak kudeatzeko gai, zeure emozioak kudeatzeko gai ez bazara, titere bazara, biktima bazara, ezin duzu nahiko zenuken bizitza hori bizi, ezin duzu, orduan, mesedez, gaurtik aurrera, hasi zaitez egunero esaldi bat errepikatzen, egunero mila bider. Ni naiz nere bizitzaren erresponsable bakarra. Ni naiz nere bizitzako emaitzen erantzule bakarra. Behin eta berriro zergatikan esaldi honek zeure beldurretatik, neketik, biktimismotik, enbidiatik, amorrutik, aterako zaitu. Eta zeure bizitzaren erresponsable egitera bultzatuko zaitu. Eta orain, bigarren pausua, hartu papera eta boligrafoa eta idatzi itzazu zeure bizitzako helburu guztiak, hau da, ze helburu materializatzea bizitzea gustatuko litzaizuke. Eta zerrenda egiten duzunean, amaitzen duzunean, borobildu zuretzako garrantzitsuena den helburu hori. Zer lortu nahi dut bizitza honetan bai ala bai. Zeren konturatu zaitez, deno ditugula egunero 24 ordu bizitza honetan. Eta gero, segun eta zuk denbora, zure bizi denbora, zure energia, zure atentzioa, zerri jartzen diozun, hori hobetzen doa. Hau da, nik negozioari dedikatzen badizkio 8 ordu, edo nire osasunari ez da berdina, nire osasuna gehiago betuko da, gutxiago, edo harremanei, edo zeri ari zara zeure bizi denbora ematen. Eta zuk helburu horri zenbat bizi denbora jarriko diozu, zenbat denbora dedikatuko diozu zeure helburu hori lortzera. Zenbatean enfokatuko zara, zenbatean nahi duzu benetan. Zergatikan, mantentzen bazara konstante, lehenago beranduago materializatuko duzu, lortuko duzu. Zergatikan, eta bidean eroriko zara, hori aseguratzen dizut. Ibili, erori, altxa, behin eta berriro. Baina jarraitzen baduzu, ikasten eta hobetzen jarraitzen baduzu, lehenago beranduago iritsiko da, zindagizut. Ja, Asier, baina ni hasten naiz, baina gero ez naiz konstante uzten dut, eta zergatik uzten duzu. Zergatik ez duzu jarraitzen. Benetan, ez zaudelako erortzearen prezioa ordaintzeko prest. Ez duzulako benetan nahi. Esaten dizut eroriko zara, jarraitu, hor ikusiko dugu benetan zuk markatu dituzun helburu horiek bai zure gorputzarekiko, bai eduki nahi duzun ekonomiarekiko, eduki nahi dituzun harremanekiko, zenbatean nahi duzun, hortxe ikusiko dugu benetan, zenbatetan ibili erori eta altxatzen zaren. Eta hirugarrenik, horregatik diotxut, egon prest beti hobetzera eta ikastera. Zeren ikasti eta bakarrik lortuko duzu iristea. Zure gaur egungo bertsio honek, zure gaur egungo pertsonak, ez ditu merezi nahi dituzun helburu horiek eta horregatik ez dituzu. Merezi izango bazen dituzke, ja izango zen dituzke, orduan. Egon beti irikita konstanteki ikastera. Beti ikasketa prozesua da, eta ikasketa prozesua zer da, barrukoa beti. Hau da, zu gaur egun dituzun emaitzak dira, zu barrukoan pertsona bezala, zeinen pertsona ona zaren, zeinen erresponsablea zaren, zeinen disiplinatua zaren, eta horregatik duzu emaitza batzuk edo besteak. Beraz, egon beti ikastera eta zu pertsona bezala barruan ahaztera, hobetzera. Zeren eta ez dago kasualitaterik, zure gaur egungo bizitza iraganean bai eta ez zerri esan diozun araberakoa da. Hau da, zer abaki hartu dituzu, zer egin duzu eta zer utzi duzu egiteke. Horren emaitza islada da zure gaur egungo bizitza eta zu gaur egun oraintxe bertan hasten bazara hobetzen zure beldurak, inseguritateak, zure gogogabetasuna eta ekintzak egiten hasten bazara gaurtik aurrera beste etorkizun bat sortuko duzu. Beraz, konturatu zaitez dena barruan hasten dela eta zure bizitzareko emaitzak zure barnean duzun personaren islada bat besterik ez dela. Zeren eta ez dut ezagutzen inor. Egunero goizeko 6 jagitzen denik, egunero gimnasiora joaten denik, egunero garbi jaten duenik eta ez dagoenik forman. Ezinezkoa da,
Eta jende asko ezagutzen dut, esaten duna, hasi behar dut, egin behar dut, eta gero ez dira hasten. Edo esaten dutenak, egiten ari naiz, eta gezurra da. Ez dut ezagutzen inor, egia esaten duenik, eta gero, helburuak lortzen ez dituenik. Beraz, gaur egun, ez bazara edukitzen ari nahiko zenituzken helburu horiek, beteta, seinalke gezurretan ari zarela, edo gezurti bazarela, beraz, zure barruan gezurrak esatetik uzten ez duzunen arte, ezingo duzu merezi duzun bizitza hori bizitzen hasi. Izan ere, berdina gertatzen da bizitzako arlo guztiekin. Ez dut ezagutzen inor lana gogoz eta gogor egiten duenik, langilea denik, eta diru arazoak dituenik. Beraz, osasun hobea nahi duzu, diru gehiago nahi duzu, erlazio hobeak nahi dituzu, zergatik enfokatu beharren helburuan ez zara enfokatzen zein pertsona bilakatu behar duzun helburu horiek merezi da izateko. Eta uste dut pertsona horrek gezurrak esatetik utzi behar duela. Izan ere, momentuko plazer guztiak zure etorkizuna izorratzen dizu. Zure buruak beti bilatzen du erabakirik errezena, biderik errezena. Eta badakizu zer gertatzen den, orduan eta bizitza errezago bat nahi izan, orduan eta zailagoa bilakatzen zaizula bizitza. Zergatik? Zergatikan obstakuluak iristen direnean, arazoak iristen direnean, zuk beti ebitatu nahi izan dituzu. Eta ez daude prest hori aurre egiteko, eta orduan arazo handi, sufrimendu handi bat erakartzen ari zara. Benetako satisfakzioa, benetako zoriontasuna, zure burua hobetuta bakarrik ezagutu dezakezu. Zure lehengo pertsona hura, lehengo bertsio hura baino hobea bilakatzen zarenean, konturatzen zarenean eta ikusten duzunean, lehen gogoabetasunak, amorruak, haserreak, lotxak, beldurrek, zuri menperatzen zizutela, eta gaur egun, zu zarela emozio limitante guzti horiek menperatzeko gai, eta aurre egiteko gai, eta nahi dituzun gauza horiek egiteko gai. Gai zarela zure gogoabetasuna alde batera utzi, eta gauzak egiteko. Gai zarela zure lotxak alde batera utzi eta pausu emateko. Gai zarela haserra sentitzen duzunean lasaitzeko. Orduan, konturatzen zarenean, iraganeko pertsona hura baina hobea bilakatu zarela, orduan sentitzen da benetako satisfazioa, eta hori da benetan zoriontsu sentitzea eta bizitzea. Zeren eta sentimentu hori zure garunak serotonina segregatzen duenean sentitzen duzu. Eta hori da justu egiten duzunean egin nahi ez zeunen horixe, bai? Zeren eta zuk nahi duzuna egiten duzunean zure garuna segregatzen duena ez da serotonina, dopamina baizik. Eta dopamina da plazerra, eta da adiktiboa. Eta orduan eta gehiago segregatu, orduan eta gehiago behar dut. Eta nik gehiago behar badut eta beti baldin banago plazerraren atzetik, beharrean dagoen pertsona utxik dagoelako da, eta ez du inoiz barne betetasun bat eta zoriontasuna ezagutuko. Beraz, Netflix ikusten jarraitzea erabakitzen baduzu, parrandan ateratzea hautatzen baduzu, zu ari zara hautatzen, pobre eta gizen mantentzea. Zure momentuko plazer horien esklabu zarelako. Denbora hori aprobetxatuko bazenu, kirola egiteko, gustuko duzun lan hori bilatzeko, zure etorkizuna beste bat izango litzateke. Baina buruz oso aula zara, eta sofatik antxetzera kostatzen zaizu, nahiago duzu, lo gehiago egin, gehiago jan, eta bihar egingo dut. Baina prokrastinatzen duzun bitartean, zure bizi denbora badoa, eta zu egoera berdinean jarraitzen duzu, nahiko nukenaren eta ez duaren arteko burruka horretan murgilduta. Sufritzen, hori da bizitza, eta gainera zenbat eta denbora gehiago igaro egoera horretan, gero eta zailago egiten da zirkulu hortatik ateratzea, zeren zure burua eta gorputza horretara ohitzen da hori ohikotzat hartzen du. Bizitza honetan inor ez zaizu etorriko zuri sofatik altxaraztera edo nahi duzun bizitza hori oparitzera. Gurasok bizitza oparitu zituzten, eta orain zuk erabakitzen duzu zure bizitzarekin zer egin nahi duzun eta zer egiten duzun. Bizitzan irabazi nahi duzun edo bizitzan galtzaile bat izan nahi duzun, baina irabazte eta galtzea ez da lorpenak izatea, ez da bikote bat edukitzea, ez da diru asko irabaztea, ez da gorputz politu bat edukitzea, hori ez da irabaztea ez galtzea. Irabaztea da, benetan zu zeinen arro, zeinen zoriontsu, zeinen alai bizitzaren hori da irabaztea, eta galtzea aldiz da zeinen nahi eta ezin batean, borroka batean bizitzaren. Beraz, mesedez, gauza bakarra eskatzen dizut, utzi aitzakiak alde batera eta altxa zaitez eta hasi zure bizitza denbora aprobetxatzen, hasi zure bizitza sortzen, eta argi izan gauza bat, bizitza erreza nahi izateak bizitza zail bat ekarriko dizu. Zuk hautatzen duzu. Badakizu zein den jarraitu behar duzun bidea, baina ekingo diozu, hasiko zara, hori da zailena. Zure buruak bizitza errez hori nahi izatetik uztea, eta buruan hasten da dena, disiplina kontua da.
disiplinatu izatea da zailena, zeren eta zu konstante mantentzen bazara, zure helburura gerturatzen zaituzten ekintza horiek egiteaz, lehenago beranduago helburu hori materializatzen zaizu, iristen zara. Beraz, gaur egun dituzun emaitzak, zure disiplinaren islada bat besterik ez dira. Hau da, zenbateko disiplina duzun zuk zure buruarekiko. Beraz, gaur egun dituzun emaitzak, zure ispilu dira, zure disiplinaren ispilu. Zenbatean betetzen duzun zure hitza, zenbatean nahi duzun benetan helburu hori materializatu. Zeren eta noski mundu guztiarentzako dela zaila goizeko 6etan jegitzea, egunero gimnasiora joatea, gustura jango zenuken hori ez jatea, zure barneko lotxa, beldur eta gogoetasunari aurre egitea, baina zure burua indartsu dagoenean, zure burua entrenatua duzunean, gauza zail guzti horiek egiten dituzu, momentuan sentitzen ari zaren emozio hori alde batera utzita, eta orduan sentitzen duzu konfidantza, askatasuna eta barne betetasuna, eta hori zoriontasuna bezala ulertu daiteke. Eta ados, gaur eguner arte agian ez zara pertsona disiplinatu bat izan. Baina horrek ez du esan nahi, gaurtik aurrera, pertsona disiplinatu bat izan ezin duzunik. Fisikoki, ez zaizu ezerre falta disiplinatu izateko. Buruan dago gakoa, klik hori egitea, eta hori erabaki bada, ezin duzu nire zain egon, nik disiplinatu izan behar duzula esateko zain egon, zu disiplinatu izaten hasteko. Benetan nahi duzu disiplinatu izan, horrelako pertsona bat bilakatu nahi duzu, eta ez esan, ez nahi dut, baina ezin dut, ez da egia, alduzu, zer egiten ari zara horretarako, eta bestela hasi burua lantzen, baina zuk ere alduzu pertsona disiplinatu bat izan. Erakutsi nahi dizudan bakarra da, gogorra eta responsable izan behar duzula, bilakatu nahi duzun pertsonari bilakatzeko, zen eta benetan ez duzu nahi bizitza hori, baizik eta bizitza hori bizitzea merezi duen pertsona bilakatzea da zure helburua. Zeren, nik bizitza aldatzen badizut, baina jarraitzen baduzu pertsona berdina izaten, haserrea sentitzen, nekea sentitzen, gogogabetasuna, beldurrak lotxak, zertarako duzu kanpoko bizitza hori, zertarako duzu nahiko zenuken gorputza hori, nahiko zenuken diru hori, harreman horiek, ez, benetan nahi duzuna da, bilakatu merezi duen pertsona hori. Eta pertsona hori aurre egiten ari ezaren horren atzean dago. Ekiten hasten zarenean, bidea irekitzen hasten da. Beraz, ekiteko prest, aurrera, goazen. Zeren biharko uzten duzun bitartean, zure bizi denbora badoa. Daukagun bakarra oraina da, iragana jada ez da existitzen. Eta gaur eta hemen eta orain hartzen ditugun erabakiak, bihar bat sortzen ari zaigu, etorkizun bat sortzen ari zaigute. Bizitza honetan daukazun gauzarik haundiena, oparirik haundiena, eta bakarra gainera, orainaldia da. Ez dakizu bihar non egongo zaren eta nola gainera. Ez zuk eta inork ez daki bihar non egongo garen. Baina gaur, hemen, bi esku, bi hanka eta osasun pixka bat badin baduzu. Privilegiatu handi bat zara, izan gaitezen esker honekoak bizitzarekin eta hasi gaitezen bizi nahi dugun bizitza hori sortzen. Gaur, hemen eta orain hartzen dituzun erabakiak txikiak izanagatik ere, bihar bat etorkizun bat sortzen ari zaizu. Beraz, zein etorkizun izatea erabakitzen zu hemen eta orain? Bizitza zoriontsu bat, ala sufrimendu handiagoko bat. Eta ez zuretzat bakarrik, baita inguruan dituzun eta maite dituzun pertsona horientzat ere bai. Bizitzan bizi nahi duzu benetan, ala bizitzan bizirauten jarraitu nahi duzu. Zu zara responsablea eta zuk erabakitzen duzu. Goazen!